Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Erruki jauna. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez zure gile eta Espiritu Santuarekin gizaldi eta gizaldietan. Amen. Makabearen dutik, egun haietan Judasek eta arren senide esan zuten, ara gure etxaiak apurtu daude, igo gaitezen jauretxe garbitzera eta berriz sakratzera, eta guta talde osoa bitu zen eta Sionen dira egingo ziren. 158. urtean, Kasleu izeneko bederatzigarren hilabetean 25. egunean goizean goizi jaiki ziren, berriz eraikitzeko eraikiko erroi opadiak altare gainean, legeak agintzen zuen opadia eskaintzeko. Lehenengo aldarean, jaitilik oitu zuen garaia eta egun berean egintzen altare berriaren sagratzea. Abesti, gitara, arpa eta zinbatekin. Herri osoa auspen lurreratu zen, gurtu zuten eta bedenkatu. Honik atera zituen jangoenkoa. 8 egunez ospatu zuten aldare berriaren sagratzea eta poz handiz eskaini zituzten erreopariak eta eskerrorrezko eta goreztineko pariak. Jauretxean, aurrean aldean urrezko koroiez eta armarrez apaindu zuten eta algo sarrera eta gelak berritu eta teak ipinizizkieten. Haundien izan zen herriaren goza eta jeltileek egindako osarria garbitu dituzten. Eta Judasen agertzenek eta Israel batzarra osoak erabaki zuten aldare berriaren sakratzen jaiak urteroko zaunditan ospa ziteztela garai berean. 8 egunez, Kasleuliaren 25. ostean hasita. Jaunak esana.
Evangelioa San Lukasen liburutik. Aldi hartan Jesus jauretxea sarturik, han salerosketan ari zirenak botatzen hasi zen esanez, idatzirik dago, nire etxea otoitzetxe izango da, zuek ordea lapurzulo egin duzuen. Eta egunero jauretxean erakusten ari zen, apaiz nagusiak, idazlariak eta herriko zaharrak ordea, erritik kendu nahi ez zebiltzan, baina ez zuten asmatzen zer egin. Herri guztia zoraturik baizegoen ari entzuten, jaunak esanak aurreneko gauza, poza handia berriz ere hemen elkartzeko aukera izan degulako gure Beteluko Santa Cruz ermite honetan, eta hemendik aurrera gauzak hobeki dijoa zen, eta berriz ere eguneroko martxari hartzeko modua dukagun ekiteko, hain zuzen ere gauza ederra baita hemen elkartzea, astero ermite ederra honetan, hainbeste urte dituen Santo Kristoren irudiaren aurrean, eta elkarrekin errezatu, jangoiko hori laguntza eskatu, hori gauza ederra baita. Es una alegría grande poder estar otra vez hoy aquí celebrando este Eucaristía. Y hemos escuchado en este Evangelio una de las pocas veces que, vamos a decir, Jesús aparece enfadado en él mismo. Normalmente vemos a Jesús mostrando compasión, vemos a Jesús incluso haciendo bromas, vemos a Jesús acogiendo a todas las personas, siendo tremendamente comprensivo y muy especialmente con la gente que en aquella época era rechazada, que no les comprendían, que no les perdonaban, que quedaban marcados. Y Jesús de ninguna manera actuaba así, sino que todo lo contrario. Él acogía a todos, perdonaba, quería, mostraba compasión hacia el que sufría, estaba absolutamente con todos, fuera de un lugar, de otro, de una forma de ser, de otra, publicanos, fariseos. Jesús estaba con todos. Y muy pocas veces vemos a Jesús enfadado. Nosotros nos enfadamos porque somos seres humanos, entonces hay veces que nos salimos de nuestras casillas y nos enfadamos porque, vamos a decir, que la ira vence a nuestra templanza, por decirlo así, y muchas veces, o pocas veces, pero a veces lo que es, nos enfadamos. Jesús no era así. Jesús tenía, vamos a decir así, completamente dominadas todas esas. No es que se enfadaba como nos pasa a nosotros porque nos hemos desesperado, porque no podemos, vamos a decir, mantener la ira que teníamos en un momento concreto. Jesús no tenía eso. Jesús no era como nosotros que sus pasiones o sus tendencias, esto le dominaba. No, Jesús dominaba completamente todo eso. Por eso cuando Jesús aparece enfadado, tenemos que pensar que aparece enfadado de una forma racional completamente. No porque sea desesperado, sino porque Él quiere de alguna manera subrayar la importancia que tiene una cosa. Es una forma pedagógica, vamos a decir así, de enfadarse, y Jesús quiere hacer ver que eso, por lo que Él muestra un enfado, es algo realmente importante. Por ejemplo, en un momento en que estaban un grupo de niños escuchándole, pero seguramente estarían enredando, haciendo un poco de ruido, y los apóstoles, un poco de malas maneras, quisieron echarles a esos niños para que no molestasen, que se fueran de allí. Jesús, nos dice el Evangelio, les habló enfadado a sus apóstoles: dejar que los niños se acerquen a mí, porque quería que entendiesen la importancia que tenía que desde niños le pudiesen conocer a Jesús. Hoy, en este Evangelio, hemos visto que Jesús se enfadó porque estaban en el templo vendiendo, gritando, seguramente robando a la gente en el templo. En lugar de estar rezando en silencio, estaban una serie de mercaderes de esa manera. Y por eso Jesús se enfada y les echa y les dice: la casa de mi Padre
es casa de oración, para que entendiesen lo importante que tenía la importancia que tenía el templo, la importancia que tenía el lugar sagrado. Guk ere, gure garai hauetan, modu hortan uler dezakegu, eta gainera gaurko egun honetan, ermita eder honetan. Pentsatu behar dugu, gure aurrekoek halako toki berezi batzuk prestatu izan dituztela. Bihotz guztitik, zeukaten gauzarik onenak emanez, jende asko bere bizia eman izan du, elizek, ermitek, katedralak eukia izateko. Eta leku hauetan, alde batetik, elkartzen gara sinistunak sakramentuak ospatzeko, otoitz egiteko, eta bestetik ere, baita sinistunak ez direnak ere, edo etortzen ez direnak ere, ikusi dezakete halako leku eder bat, fedearen, esan genezake indarrez, eta fedea maitatuz egin izan direnak, eta horrek ere pentsarazten du. Horregatik, pentsatu behar dugu, Jesusek garbi utzi nahi izan zegula, tenpluak, elizak, ermitek, toki oso importanteak direla, bihotzean eraman behar ditugula, zaindu, maitatu eta batez ere, erabili bere benetako helbururako, otoitz egiteko, elkartzeko, sakramentuak ospatzeko, jangoikoa eta lagunurkoarekin tratu estuagoa izateko. Egin ditzago orain gure eskariak. Eskatu dugu, gaurko egun honetan bereziki, gaixorik dauden guztien alde. Pandemia hau lehenbailen bukatu dadin. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna, gure eskaria. Gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu, gaurko meza santuak bereziki kontutan izango ditugu, Iñaki López de Munain, Fermin, Zarrantz, eta baita ere denboraldi honetan, garaio hauetan, hemen etxeotan, presidentzi honetan, hil dira guztiak. Jaunak bere baitan hartu, eta handik gure alde egin dezaten. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna, gure eskaria. Entzun aita hona bihotzez egiten bizkizugun eskaria Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokira bai eta zuzen onai eta beti zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz santu, jangoikoa guztidu beti egoeri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Berak gure artean jaioz, gizon emakume berri egin gaitu. Gurutzean hilez, gure pekatuak ezereztu ditu, hilen artetik piztuz, betiko bizi eman digu, eta zugana igoz, aita guztiz santu, zeruko ateak zabaldu dizkigu. Horregatik aingeru eta santuekin batean, beti eta beti abesten dizugu goratzarre hau. Kanta ezagatu aingeruekin,
putz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala ogi hartu. Eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztiok otatik. Hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Afalondo berdin kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztiok otatik. Hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere hori garri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna zure semearen heriotza eta piztuerako goratuz, biziaren ogia eta salvamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sarbitzari onartu gaituzulako, eta aparik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure egiza, eramazu meitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure seideak, gogoan hartu, Iñaki, Fermin, eta falta diren guztiak, bai hemen etxekoak, bai ostiralero etortzen zirenak, hemen falta diren guztiak, jaunak bere baitan izan ditzala. Eta hildako guztiak aritzazu zure aurpegiaren argitan, errukizak izkiguaren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, Jangoikoaren Ama Maria doantsuarekin, San Jose, bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gure sentzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri eta jangoiko alguztigun hori Espiritu Santuarekin batean, ospe eta hiltza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak agindu eta erakutxiari jarraituz, bildur gabe esan ezagun. Gure eta zeruetan zerana, santu izan eriz zure izena, edo egin zure reinoa, egin egin zure reinoa zerua zezanak gurrean ere, emaia guzuko horregun montako horian, markatu gure zorrak, gure gure zornei, markatzen zure zero, eta ez gure atera gaitzazu jauna, gaiz guztietatik, emai guztu bakeak gure egunotan, zure errukiari eskatutik garbi bizi gaitezen eta estuadietan sendo betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzaileak noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei bakea uzten dizuet nere bakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoaten bezala, eman jozu elizari bakea, eman batasuna, errege bizi goizera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren bakea, beti zuekin eta zure eskurekin, eta eskurik eman gabe, eman jozu bakea. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen ez duzu dukarra, errotekona, Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen ez duzu dukarra, errotekona, Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen ez duzu dukarra, Ona hemen jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatuak entzen duena, zorion txuak jaunaren mailan dituak.
ezagun otoituz. Zure doai santuak harturik apalik eskatzen dizugu jauna, zure semeak bere oroigarri egiteko agindu digun Eukaristia honek, ugari bezala gugan maitasuna Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin Eta zure espirituarekin. Erika zaintzatela jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Zoazte jaunaren bakean.